Ura eta lurra bananduta dauden bi elementu bezala irudikatzen ditugu askotan, ez? Erlaziorik ez duten bi elementu eta nahastezinak diren bi elementu. Hau horrela esaten badut, dagoeneko jakingo duzue zer esan behar dudan, hain zuzen ere erlazioa duten bi desberdin direla, ez? Bi eremu desberdin, eta dagoeneko ozeanoaren eta atmosferaren kasuan adibidez ikusi genuen elkarrekintza handiak dituztela bi hauek, atmosferak eta ozeanoak, eta gaur beste bi konponente fisiko edo ikusiko ditugu eta haien arteko erlazioak. Hain zuzen ere, ibaiak eta lur lehorrak duen haien artean dituzten elkarrekintzak. Ibaiak biodibertsitate galera handia bizi duten ekosistemak dira. Askotan ez ditugu ekosistema bezala ere irudikatzen ibaiak, baina badira, ibaiak ekosistema bat dira bere horretan, desberdinak daude noski, baina ekosistema bat dira. Eta klima eta ingurumen aldaketaren ondorioz, ibaiak dira biodibertsitate galera handiena pairatzen ari diren ekosistemetako bat, hain zuzen ere. Eta ibaiak eta hauen ekologia lantzen dituen edo ikertzen dituen biologiaren eta ekologiaren adarra dira ibai ekologia edo limnologia baita ere deitzen zaio. Ekosistema hauetan, ibai ekosistemetan espezieak galtzen ari dira eta geroz eta espezie gutxiago ditugu ibaietan, geroz eta espezie gutxiagoz osatutako ibaiak ditugu. Baina aipatu dugu lur lehorrak eta ibaiek badutela erlazio bat, ez? Ze erlazio dute lur lehorrak eta ibaiak? Nolakoa da erlazio hori? Ibai ertzetako basoak dira ibaietan aldaketak gertatzearen erantzule gehien bat. Ibaia inguratzen duen basoa da ibarbasoa eta eremu hori ibarbasoa aldatzen den heinean, ibaian ere eragin ikaragarriak ditu. Eta eragin horietako bat izaten da edo izan daiteke biodibertsitatea murriztea. Prozesu horren adibide bat gertatzen da, baso autoktonoa, ibai batek inguratzen duena baso autoktonoa baldin bada, baso hori landaketagatik ordezkatzen dugunean. Adibidez, pinuarekin edo eukaliptoarekin, Euskal Herrian oso erabiliak diren bi landaketarako, ez, egurra ateratzeko erabiltzen diren bi espezie ohikoenak. Eukaliptoekin hasiko gara, eukalipto deritzogun espezie, zuhaitz hauek, zenbait espezie izan daitezke, ez da espezie bakarra, eta haien banaketa naturala, ez, landaketak ez direnak, hau da, basoak sortzen dituzten eukaliptoak Ozeanian daude, Tasmanian, Australian, Kaledonia Berrian, Ginea Berrian, Indonesian, eta Ozeania autoktonoa, eukaliptoa autoktonoa den eremua Ozeania da. Baina eukalipto espezie batzuk landaketak egiteko erabili dira eta munduko beste hainbat eremutan landatu dira egur industriarako gehien bat. Eta zergatik espezie hau, egur kalitate oso ona duelako, papergintzarako eta beste hainbat funtziotarako, eta hazkunde oso bizkorrekoak direlako baita ere. Estimatzen da, gaur egun eukaliptoek 20 milioi hektarea gutxi gorabehera estaltzen dituztela mundu mailan, 20 milioi hektarea. Eta esan dugun bezala, Euskal Lurraldean ere lekua egin zaio espezie honi,
Aurrez pinua erabiltzen zen gehien bat, eta pinuaren tradizioa edo pixka bat kolokan jarri du eremu batzuetan. Zuhaitz honek arrakasta ikaragarria du, oso ondo hazten da, eta honen arrazoia da adaptatzeko ahalmen oso handia duelako. Lurzoru eta klima ezberdinetan, oso ezberdinetan bizitzeko gai da eta ongi hazteko gai da, eta ez da gainera oso erakargarria belar jalentzat, ez? Bere hostoak oso animalia gutxik jaten dituzte, eta ez da patogenoentzat ere, izurri gutxi harrapatzen dituzte. Horregatik hazten da eukaliptoa hain ondo ozeaniatik kanpo baita ere. Baina kontrara, hau da, ozeaniatik kanpo beste eremu batzuetan eukaliptoa landatzen denean, bertako basoa kenduta, eremu horretan bizi diren beste bizidunak, animaliak eta beste hainbat bizidun, ez dira hain ongi egokitzen eukaliptora. Adibidez, eragin handia du lurzoruetan, ez? Besteak beste, bertako materia organikoa eta lurzoruko mantenugaiak gutxitzen direlako eukaliptoa landatzen denean, eta horrek noski deskonposatzaileetan eragina du eta hortik kate trofiko guztian. Baina hain nabariak ez diren beste ondorio batzuk ere baditu, edo zehazki eukaliptoa landatzen den lur horretan edo eremu horretatik kanpo ere baditu eraginak, eta horietako bat da hain zuzen ere gertuko ibaietan duen eragina. Baina agian galdetuko duzu, ez? Nola eragin dezake zehazki eukalipto landaketa batek gertu duen ibai batean, ez? Ze gertatu daiteke ibai horretan gertu eukalipto landaketa bat egiteagatik? Bueno, ekosistema guztien funtsa azken finean da energiaren transmisioa, edo hori da gertatzen dena ekosistema asko denetan. Energia bizidun batetik bestera transmititzen dela, batek bestea jaten duelako, eta azken finean hor gertatzen dena da energiaren transmisio bat. Beraz, organismo bakoitzak energia bildu egiten du jaten duenean, ez? Eta gero beste organismo batek jaten duenean, energia hori transmititzen dio. Askotan aipatu ditugu kate trofikoak, ez? Organismo ezberdinen arteko elkarrekintza horiek, eta ekosistema askotan ekoizle primarioak daude, ez? Eguzki energia erabilita, energia kimikoa sortzen dutenak fotosintesi bidez. Eta ekosistema askotan, kate horretan, kate trofikoan, energia sortzen duena edo energia kimiko hori lehen aldiz katean sortzen duena tokiren batean hasteagatik, dira hain zuzen ere ekoizle primarioak. Eguzkiko energia kimiko bihurtzen dutelako. Baina erreka ekosistemak alderdi honetatik desberdinak dira beste ekosistema batzuekin alderatuta. Zergatik, ekosistema hauetan, sistema biologiko hauetan, modun batera esateko ez, energia, sistema horretan sartzen den energia, ez datorrelako gehien bat ekoizle primarioetatik, baizik eta inguruko basoetatik edo landaretzatik iristen den hostoetatik edo orbeletatik. Hori deskonposatzen da ibaian, eta hori da ibai ekosistemetako lehenengo energia iturria. Sistema honen harreman hau ez, orbela ibaira iristeko energia iturria hau da, hain zuzen ere, eukalipto landaketek eta beste landaketek asaldatzen dutena. Erreken inguruan dagoen basoa edo landaretza dena delakoa aldatzen balima dugu, azkenean errekara iristen den elikagaia, orbela, gehien bat orbela edo egurra izan daitekena,
kantitatean eta kalitatean aldatu egiten da. Ze eukaliptoen hostoak ez dituzte mantenugai asko eta horregatik elikagai iturri pobrea dira ibaietan bizi diren organismoentzat. Eta gainera eukaliptoen hostoek argizariz estalita daude, kutikula gogor bat dute eta onddoen infekzioak galarazten du eta olio esentzialak dituzte baita ere, eta horrek mikrobioak eta belarjaleak hosto hauek erabiltzea galarazten du. Beraz, eukaliptoarentzat onuragarria den hori, ez da hain onuragarria ekosisteman ezin dituztelako eukaliptoen hostoak erabili, edo ez beste hosto batzuek bezain beste. Horregatik, hosto hauen orbela honen deskonposaketa motelagoa da, eta beste dozein orbelekin konparatuz, oso balio gutxiko elikagai bat da, adibidez, Euskal Herriketarako. Bataz beste eta mundu mailan orbelaren deskonposaketa tasa murriztu egiten da 23% gutxi gorabehera eukalipto landaketaz inguratutako erreketan. Hau da, ibaiek ez dute gaitasunik, bertako organismoek, hobeto esanda, ez dute gaitasunik hosto horiek deskonposatu eta mantenugai bezala erabiltzeko. Eta agian pentsatzen arituko zarete ze organismo diren hosto hauek erabiltzen dituztenak, ez? Eragin hauek, hau da, eukalipto hostoak edo ze beste hosto iristen den eragin hori gehiena antzematen duten organismoak dira ibaietako ornogabeak. Ornogabe hauentzat, ibaietan bizi diren ornogabe hauentzat, orbela da haien elikagai iturri nagusia eta oinarrizkoa. Eta ornogabe hauek, ibaiko elikadura sare horretan, noski oinarrizkoak dira, gero ornogabe horiez elikatzen direlako arraiak adibidez, ibaietan bizi diren hainbat arrai espezie, eta beste organismo batzuk, eta hortik kate trofiko osora zabaltzen da eragina. Soilik ornogabe horiek elikagairik topatzen ez dutelako edo elikagai gutxiago dutelako. Beraz, Euskal Herriketan ikusi dena da, eukalipto landaketen azpian kokatutako erreka horietan, ornogabeen dentsitatea eta dibertsitatea, aniztasuna ere murriztu egiten dela, eta baita ornogabe horien hazkuntza ere, gutxiago hazten dira ornogabeak. Azken finean, ornogabe horiek, Euskal Ibaietako ornogabe horiek, baso autoktonoetako orbela deskonposatzeko evoluzionatu dute, eta beste orbel mota bat iristen zaienean, badirudi eukalipto orbela adibidez ezin dutela erabili, edo bestea baino askoz ere zailagoa egiten zaiela erabiltzea elikagai moduan. Beraz, ondorioa da, eukalipto orbelak elikagai eskasia eragiten duela ibaietan. Inguruan, eukaliptoa landatzeak elikagai eskasia eragiten duela ibaietan eta erreketan. Eta elikagai eskasia hori pairatzen lehenak ornogabeak direla, haien bizimodua eta hazkuntza eta oroar haien biziraupena kolokan jartzen delako eta horrekin ekosistema osoarena. Azken finean, izango litzateke lur lehorrean ekosistema bat landare gabe uztea. Eta ibaietan, kostatzen bazaigu ere, imaginatzea, ekosistema oso konplexuak daude, organismo pilo bat bizi dira, eta era bat aldatzen da orbela iristen zaien orbelaren arabera. Ekosistema edo bizidunen arteko elkarrekintza horiek asko aldatzen dira. Eta eragiten dutena da, azken finean, sistema hori ahultzea eta simplifikatzea.
toki batzuetan espezie asko izatetik, espezie gutxi batzuk edo espezierik gabe, ez dakit hainbeste, baina asko simplifikatzea eragiten du. Hala ere, zientzialariek diote kutsadura urbanoak ez, hirietako, herrietako kutsadurak eta kutsadura industrialak baino inpaktu txikiagoa dutela eukaliptoen landaketek, baina pinu landaketak baino kaltegarriagoak dira ibaientzat eukalipto landaketak. Pinuen azikulak ez, hostoak direnak, azikulak deitzen zaie, ez dira elikagai oso ona ez da ere ibaietako hainbat organismoentzat, aritzen edo pagoen orbelarekin alderatuta, adibidez, itxuraz ere ikusita bakarrik oso desberdina direlako. Baina badirudi eukaliptoek baino eragin gutxiago dutela edo eragin kaltegarri gutxiago dutela pinu landaketek. Landaketek eta noski deforestazioak eta oro har ibarbasoa aldatzeak, askotan ibarbasoak moztu egiten direlako baita ere, erreka ekosistemen erresidentzia edo iraunkortasuna erabat kolokan jartzen dute. Azkenean, jatorri antropikoko beste biodibertsitate galeraren adibide bat dira, ibaietan gertatzen ari den biodibertsitate galera, baina izan beharko litzatekena baino ez ezagunagoa da. Landaketak ez dira ibaiak eta errekak mehatxatzen dituzten faktore bakarra, zoritxarrez. Ibaiak historikoki gizakio zabortegi bezala erabili ditugu, ez? Horra bota izan ditugu, nahi izan ditugun zabor eta isuri guztiak, hortik begi bistaz galtzen genituelako eta errexena zelako. Urtetan zehar egin dira praktika okerrak, ez? Isuriak, zaborra dana dalakoa ibaira bota, eta horiek kasu askotan ibaiak hil dituzte. Euskal ibai batzuk eta erreka batzuk erabat hilda egon dira, ia bizidunik gabe egon dira zuten kutsadura mailagatik. Arazoaz ohartu ginen zorionez eta gauza batzuk hobetzen saiatu gara, urak tratatzen, adibidez komuneko urak, tratatzen, edo industriako isuria kontrolatzen, edo presak kentzen, horrek ere eragin handia baitu. Eta hala, 1980 eta 2000 urteen artean, hamarkada horretan, biodibertsitatea ibaietan asko handitu zen, asko hobetu zen, kutsadura murriztu zelako. Uraren kalitatea hobetu zen, azken finean, eta bertako bizidunak berriro ere, gutxi gorabehera bertan bizitzen hasi ahal izan ziren. Baina 2010 hamarkadaz geroztik, abiadura, hau da, ibaiak hobetzeko abiadura hori moteldu egin da. Eta dagoeneko ez ditugu ikusten aurretik gertatzen ziren, aurreko hamarkada horretan, 80 eta 2000 urteko hamarkada horretan gertatzen ziren onura horiek. Beraz, urte askotan, Europako hainbat ibaietan jarraipena egin da, ibai sistema hauek ikertu dira, eta gutxi gorabehera badirudi ibai askotan gertatu dela berdina. Hasieran hobetu zen, kutsadura murriztu zelako, baina prozesua estankatu dela dirudi. Noski, begi bistakoa da, ibaiak oso kutsatuta balima zeuden, kutsadura hori murrizterakoan oso, nahiko errez bueltatzen dela edo hobetzen dela, hobekuntza hori ikustea oso erresa dela, aurrez oso gaizki zeudelako. Azken finean oso kutsatutako tokiek, ez bakarrik ibaiek, soluzio errezak edo bizkor egindako soluzioek ere
hobekuntza nabarmenak eragiten dituztelako, aurrez oso gaizki zeudelako. Baina badirudi gaur egun ibaiek beste presio batzuk dituztela eta oro har urgezako ekosistemek beste modu batera kaltetzen ditugula, ez bakarrik isuriekin edo agian detektatzen ez ditugun kutsadura beste mota batzuk daude, lanola kutsatzaile berriak izan daitezkenak, klima aldaketa baita ere, hori eragin dezaken beste faktore bat da, edo espezie inbaditzaileak. Azken finean, faktore askok eragin dezakete ibai ekosistema batean, eta hobekuntza falta honek iradokitzen duena da, aplikatzen ari diren neurriak ja ez direla eraginkorrak edo ez hainbeste. Beraz, ikerketa horretan parte hartu zuten zientzialariek diotena da berreskuratzen jarraitzeko, ibai ekosistemak berreskuratzen jarraitzeko, ahaleginak handitu beharrean gaudela. Errekek eta ibaiek beraz, badute oraindik zer hobetua, guk badugu zer hobetua eremu horietan, hobeto esan da, baina, behintzat, badirudi pinu landaketei dagokien ez, pinu landaketak eragiten duten eraginari dagokionez, neurri egingarriak daudela, pinu landaketen azpian bertako basoa berreskuratzea posible delako, inongo esku hartzerik gabe. Gizakiak bertan eraginik egin gabe edo behintzat oso gutxi. Inguruan bertako basoa balima dago, pinu landaketa horren inguruan, haietatik, baso horretatik landaketara sartu daitezke bertako espezieak, zuhaitzak edo iratzeak edo espezie belarkarak izan daitezkenak, eta hala, hein handi batean, lortu daiteke bertako basoa berrezartzea segida ekologikoari jarraituz. Eta zer da segida ekologikoa? Ekosistema batean berez gertatzen den bilakaera, ez? Lehenengo espezie bat dator, gero beste bat, eta espezie segida hori da deitzen zaiona zuzen ere, segida ekologikoa. Azken aldian asko entzuten da baso kudeak eta iraunkorra eta horrelako ideiak, geroz eta gehiago entzuten dira azken aldian, eta geroz eta garrantzi gehiago ematen zaio basoak modu egoki batean kudeatzea edo ustiatu behar diren baso horiek ikertzea, ez? Haien egoera nolakoa den eta haien bertako aniztasuna nolakoa den. Eta erabiltzen ez diren landaketak, bertan basoak berrezartzea eta suteak kontrolpean nola izan, eta hor badaude hainbat ideia, baita ere, ibai ekosistemak mantentzeko duten garrantziagatik adibidez. Eta egurgintzarako erabiltzen diren landaketak ere badirudi geroz eta etekin ekonomiko txikiagoa ematen dutela, eta horrek eragin du hein batean landaketa batzuk abandonatzea, edo beste batzuetan pinuak kendu eta bertako basoa landatu nahi izatea, ez? Hor aldaketa batzuk ikusi dira. Eta noski landaketak baso autoktonoagatik aldatzea onuragarria da, aipatu bezala beste gauza askoren artean ibai ekosistementzako, baina landaketak kentzeak berak, arbolak ateratzeak asko asaldatzen du eremua, ez? Lurra asko mugitzen da, luiziak izateko arriskua dago, bertan bizi ziren bizidunak asaldura handia pairatzen dute. Eta badirudi, pinuak kendu gabe ere, bertako basoa berreskuratzeko aukera dagoela. Pinu landaketa bat, bere azkeneko urteetan dagoenean, normalean ez da ez garbiketarik egiten, ez bakanketarik, ez inausketarik, esan dakoa batzuetan abandonatuta gelditzen direla.
eta inguruan dauden basoetatik iritsitako haziek aurrera egiten dute pinu horien azpian, ez? Kondizio onak baldin badaude, baldintza onak baldin badaude, pinuen azpian beste espezie batzuk hazten dira. Zenbat eta azkarragoa izan pinu landaketa hori, orduan eta aberatsagoa da azpian garatzen den basoa. Gehien bat garbitzen edo espezieak kentzen ez baldin badira. Eta antza, geroz eta antza handiagoa hartzen du baso misto batekiko, baso autoktono batekiko. Dena den landaketak 25-30 urte dituztenean gutxi gorabehera, beste neurri batzuk hartu behar direla azaldu dute. Hau da, bere kabuz ustea ondo dagoela, baina baso misto aberats bat lortzeko, behin ja espezie asko atera direnean, eta espezien konposizioa bertako baso mistoarekin parekatzeko edo, pinuak kentzen joatea ona dela. Hau da, basoa bera ondo garatzeko onuragarria dela. Edo baita ere, beren kabuz iritsi ez diren espezieak sartzea. Eta neurri horiekin, badirudi epe laburrean lortu daitekela bertako baso bat lortzea azken finean. Hau izan da guztia gaurkoz, ibaien eta hauek inguratzen dituzten basoen arteko erlazioak ikertu ditugu, hauen nondik norakoak, ze erlazio duten basoek eta ibaiek, eta ze garrantzitsuak diren ibaien inguruko basoak edo landaretza orokorrean. Eta noski ikusi dugu ibai ekosistementzat ez dela gauza bera baso autoktono batez inguratuta egotea edo landaketa batez inguratuta egotea. Eta landaketen artean ere desberdintasunak daudela ikusi dugu. Eta landaketak berak ere, modu iraunkorrago batean baso bihurtu daitezkela ere ikusi dugu, eta hori ibai ekosistemak mantentzeko ere aurrera pauso garrantzitsua izango litzateke. Ibaiak ere duela urte batzuk baina hobeto daude, badirudi kutsadura jaitsi delako, baina oraindik ere lana dago aurretik eta jarraitu beharko dugu. Besterik ez, hurrengo saioan arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.